Irukurutzeta fundazioa zeinek osatzen duzue? Martin, gure arrebia Kontxi, da Julian ni. Eta ze alata sortu zen duten? Hemen hasi ginean, mendi honetan hasi ginean, iritsi ginen 30 hektarea ia garbitzera. Eta 30 hektarea garbitzu ondoren, esan ginen, hau, biarretzi zein ezin du bidejo. Gu hemen iruzino hundizien gabitzen, baina gero zein ezin du bidejo gau mendi hau. Da orduan erabaki ginen, 3 udaletxere, Bergara, Elgoibarra Soaluzeri, testamentu eitxea. Eta egin ginen Elgoibarren, Jorge Aramburu notaria horretan egin duen. Eta gero handi denpo aldi batea, ia pare bat 3 urtera ikusi ginen nian, hemen gehiena, gaina lur gehiena Soaluzen daude. Eta ederrenak, eta karbixinak, eta danak. Eta orduan ikusten ginen ez hola irten biderik hemengo jentien, bai Bildu izen, bai PNU izen, da beste ozen izen, hemengo jente honek, eta ez da merkakuak inopeza zinduko mendi hau, zeitxik lan asko dauka eta hemen kristo sakrifizioa. Eta orduan, esan ginen, orduan zer, da, buruti pasatuako Martini izatea, fundazioa montoko jugu. Eta fundazioa, fundazioa entzun da zogun, Bilbao, Bizkaia, Kutxa, ozta izer, BBK, horako uzan, baina fundazioa, gau azegina fundazioan, da zegin oso etxe badok. Gaini bilibidezea horre eusko jarla hitzakin, da kristo nahi. Da orduan erabak egin, azkenien, gestoixe bat, eta perka junginean, da, Garmendia, oinen naiz akordatzen, gestoixen izena, baina perkako gestoixe eta hartu ginen, eta zera, 2 urtean lortu zaban, gure fundazioa sortzi, eta sortu zan, joan zan urteko ustailien, 29an onartu zuzkuen hango tribunala, gero tribuna pasau ginen, eta gaina baietza osua inungo zalantza barik eta esaten zuen papelak kasu berezia zara guria eta holaxe bintzen du papelak eta dokumentazioetan, eta kasu bereziatik onartzen zuzkuela inungo pregabek etanak, tribuna guzti. Eta hori Martin azkenean da gure ametsa beti izan da, mendizale baten moduan, pentsota, beti umetatik mendizale eta guk zema peina eta zema negar gartzen ginen, ikusten ginen inguruko paaixa, pau eta, aritzitixea eta mostet, pinua sartzeko. Eta guk izin ginen ez da, metro karatu gabe guria. Eta gure haitxak, gurazu berez, baina haitxak gehiago, oso animali zalia zen. Eta beti guri sartuzko betxe mitologia eta Euskal Herriko historia barrua ino. Eta guk egin burua, nire burua izaten zen beti. Mendizal federakundia zaku, daku, Euskal Herrian da beste, baina ezaban egiten, da ez da egiten zerrez da gure mendizek berazkuratzeko, jabetzeko, ezerrez. Ez da egiten ezerrez, bakari da kilola baten mogu bezera ze. Jugun eskursino baten montau eta igotzie mendi bat eta bar. Baina horrek, mendi horrek, jutengan mendi horrek, baten batek zaindu izan dau. Basarrekua, atzaiak, baten batek zaindu izan dau mendi edar horrek. Eta guk, mendizalio guk bakarrik induna da aproetxau. Eta hori bai, kritikau. Zergatik sartu da pinua, paua botada, paaixe botada, aizixe botada, baina norberak ez da hori zerrez hori gordetzeko. Orduan guk aukeria hori ekidu nien, lehenengo etale batetik, gero etaleak gehitzen jun gainean, ondolengoentzako zoze gehiago lahatzia. Eta hori lortu du fundazio hori, eta fundazio hau indartuta gehatzen bada ondolengoentzako gedituko hau, baina ondolengoak oin berai edauk eskuetan, hau da erramintxe bat, berai edauk eskuetan. Da, ez dira esan, ez daku ez zerrez, hemen dakazu erraminta bat, etxe onduan, eta ez pentsau eukaituza, hemen daku eukaituza, hemen bertan mendixen daku eukaituza, azartuta, hemen bertan. Eta, karakaten ikutzet ez da gaina bakarrik, da mendi malda guztiek, eta askoite aldian, aurretegi aldian, eukaituza dakazue. Elgoibarrean eukaituza dakazue, hemen irukutzetan bertan, zazitur eta propoan, eukaituza dakazue. Eta gutxe pentsatzen da gainean, eta abereak eitzen azten gainean menditxik, ezin gozate inun ibiri.
Eta geho junbeakoa, parke gorbea, anbotoa, jake parkea diet, horre diputazioa, golan, baina horren eskueta ezin da ezer ez laga. Ezer ez. Gutxio pentsatzen da nien, de interesagatik, da nahi zurreko da. Da hemen mehatxuen bebai, aizarrotarako mehatxua. Neiko ez da moguan. Baina garrantzitsuana jentia jakitzia da, fundazio bat sortzen dozunean, fundazio hori jaberik ez dauka. Dauka da, momentu horretan, fundazio hori eramaten da bena, zuzentzen da bena. Baina guk ebezako jabetza horrek eta dana, ia guriak ez dira. Ez da be horrak eta dana, horre dira fundazioan. Da hori fundazioa gu zuzentzen dugu eta gu bizian artean gu zuzentzen dugu. Baina hurrengoan gu ez gehanean, gure fundazioen estatutuen arabera beste fundazio batek jabetu leike gure fundazio hau eta jarraitu gure fundazioak. Baina bete behar ditu gure estatutuak. Asmo berdinak auke behar ditu gu dukun asmoa, gure asmoa da. Mendi zoragarrixa da. Gu mendizari izengea bizi uste, mendi zoragarrixa da. Historia asko dauka, garrantzitsuna hori da. Gu jungea toki historiko guztiek hartzen eta mitologikoak. Historia asko dauka, ederra, eta hori babestea jungea. Zeitxe historia maitxe dugu, gu asko historia maitxe dugu, eta Euskal Herrikoa bezizik. Eta orduan horta jungea. Eta hori nana fundazio honetan da. Fundazio bat sortzeko, zu jarri diozu 30.000 euro. Eta gu ez goiaz 30.000 euro jartzera gure boltzikotik. Eta orduan esan zen, esan ginen gu Euskal Jaurlaritzako eta honei. Guk jarriko gure ondasuna. Orduan esan zaben, gu bihanduko ditu, teknikoak eta baloroko dabe zuen lur batzu, danak ez, eta zuen animalize banan balore egingo ditu. Eta orduan, balore horre berak eta zaben zai horretan da, esan dozkuen, daukazue, 93.000 euroko baloria. Gainditu itxin duzue guk eskatzen duen diru kopuru hori eta baietzen moten duzue. Ez daukazu diru jarri bi horrek eta baietzen moten dugu zuen fundazio aurrera joan izateko. Oin nahi duna kideak, diru ekonomiko bat epitzeko, beraien nahi daen kopurua, nahi daen eta jakin nire hori gero desgraba egiten dutxera, ogasunien. Eunetik hogei. Hori partikularrak, persona partikularrak. Eta gu garen bitxartean, jungo gara, mendixea mantenitzen, gure abereak mendixen egiera libre, eta gure abereak ez diena, beste batzu basarritarrak eta bestia, bere lurretan ez daukenean larraiko da, udaberritik, udazkenerako libre egiera mendixen larretan. Hora mendixetan non mendixea garbi mantenitzeko. Eta diru gehiena hor, doian dirua, jungo da bakarrik mantenimintuan. Desbrozoa konpontzen, da neguei aurre egiteko pentsuan. Pentsuan diru desente juten eta iaz eta aurten, Ukrainiako garran aitzakixez, irukoiztu indie presioak. Eta basarritarra asko kendu behar izan dabe abereak. Egozein laguntza izan da, ondo etorrikoak, hori jungoan negurako gordetzen, eta hori. Lanera ez di etorriko jentia, gurekin desborzatzea eta ez da uste inor etorrikoanik, ero mendixa garbitzea pilua botatzen da anean, ez di etorriko, baina diru laguntza bat emoten baldin guk egin likiuna bakarri da, hemen jente gehiena, mendixan ibiltzen da gainean, pasieran. Da hori ez da mendixan zautzia. Gu mendia oso ondo zautzen doz, etxe animalizien atzetik ibilin bidezea, eta jungo zea eluzu gainera, jungo zea askoitxiraino igual animale beha, edo jungo zea argoibarra beheraino, edo auskalo animalizia moditzen hasten dianean, noa juten dien. Eta oso hola mendixia zautzen jute zea. Lehen bezautze ginen oso ondo. Baina mendi gainen ibilitxe ez duzu zautzen da. Gurekin jente asko nahi baldin guk eskuzinioen montauta, ezotu guri, erakutzi guri mendixia zuek esaten duen hori, mendi hori, gut toki eskutu asko zautzen dugu. Eta oin gainera gure fundazioa dauka interneten sartuta dau, YouTubeen sartuta dau, Facebooken sartuta dau, eta hor botatzen gabe zatika toki batzuen. Eta jente batzuea eskatu duzkue, eskuzioak etxeko berentzako, eta batzukin ditugu, kanpoko gentiekin, eta hori da guk eskenien ekina. Lanera ez da etorriko, ez da uste inor etorri gure laguntzea desbozatzen gire, hori lan gogorra azkenien.
eta pasua garbitzea be, ba, ez dakit. Hori ez da Pasua- lan hain pasua gora, baina garbitzen, pasua no? botatzen danean hori adibidez, imagino, ba, hori adibidez, ba, bueno, lasai hartzen gozu, poliki eguneo, baina horre pilak bitxuzu, o gero zu etxeko asmoa baldin badukezu, o bestela ertze eta bialdu eta zaila garbi gatu dira, orda ertze eta botatzen duzu askotan, no? Da, Baina lan gogorra da hori. da, ez dakit. Desborsatzea errezagoa. Da, gurekin da bilena, ibiltzen dana, ba, animalixak eskuratzen poliki beha, igua pungo, ba, animalixak Bai. erakusten zer dan bihora eta zela konportatzen dan bihora, zelakua da zein dan bere izaera, eta Bai, jake, 5 kilokoa, o ez da, izan igua pasain neiz, 5 kilo, baina, ba, 3 kilokoa animali bat, zure eskuetan ikustia, ez da gozamena da. Ez dauka hitzik. Ez dauka berbaik. Orduan, hori aukera hori dut, daukiko da bai. hau monto du lehenengo gurie babesteko, biarretzieko babesteko, baina laguntza ekonomiko ez badugu, hemen mendi zoragarri hau gehatuko da ezer bari. Jentia jakin bidaena da, hau zerrenda bat dago, erkideguan, zerrenda dago, ipintzen dana erkidegoko mendi aipagarriak. Hau agertzen da batian, aipagarri bezala, ba, sekulako ikuspegia dalako, oso ederra dalako ibiltzeko, mendi bera da ederra, eta gero ikuspegi galanta dauzka. Baina gero honek beste gauza batzu dauzka. Hau da sumendi bat, da hasita da bizitape itzen. Eta gero da, historizia hundizia dauka, milaka urteko historizia, 36ko historizia dau, hemen lubaki asko dau, eta guk, bai, eta konbenzio gerrakuak, Napoleon garaiko astarnak da hemen karakaten dauko erromatar kanpamentu bat geizki zeinduta, baina oin zela mendik gehiena, da jatekoa da ondana, da zeinduta da ona, eta zela geuria da, ba gu ez bagea, ba, jazta, hau junda pikuta. Kanpoko jentia da hona tortzen dana. Hemen bakarrik herrikuak, bat ni, Martin, batzuetan, hau lan herrikua, bueno, ni osintxukua. Ba ni, da beste bat herriko bat, Ramon Gallastei, ba hori batzuetan etortzen dana, eta beste inorrez, beste kanpokoa dira, Hondarribikoa, Donostiakoa, Durangokoa, Arrasatekoak, Elgoibarko batzuek, jentiak argi auki dira, gu ez gehanean, hau dana otazaila bihurtuko da, lehen erakutsi dutzun dana, jateko daun bakarra, orokorrena geixena geuria da. Gero bada beste jabe batzuk hemen, adibidez harritxa bazarrekoak. Eta bestela, hau mendia gu ez gehanean, eta beste batzuk ez dianean, hau bihurtuko otazaila. Debiliko dira, ba, bide estu eta sasi hartian, otazaila hartian, eta gero trikuarriak ganean godia ikusteko behirtzian, da, nazetxe, trikuarri oin behute mazete ikustea, dana geizki zeinduta da, Oine, uda baino lehen, etorreko dira emagin egin, trikuarri garbitzea, txukun ipintzea, jentiantzako, baina urte guztien inopesto garbitzuko.